Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gaurkoan espaziora bidaiatuko dugu. Baldakizu zenbat kilometro dauden lurretik eguzkira. Ba 150 milioi kilometro inguru dira. Gaurkoan beste planetetatik eguzkira dauden distantziak ezagutuko ditugu, eta honela, tamaino horiek gure egongelan erreproduzitu eta eguzki sistema sortuko dugu. Horretarako ikasgelan egunero erabiltzen dituzuen materialak behar dituzue, baina hori bai, neuronak ederki astindu beharko dituzue. Hasi balanarekin!